Gorrotxategi, egunon, Gorrotxategi Andrea. Egunon. Zuk lehenengo balorazio bat egingo zenioke langabezia dategu hauen inguruan, esperotakoak dira, ez zekezka eragiten dizu orain honek? Bueno, ez dakit uste dut, ondo esatu balin bat eta botxe Iñaki Galdosan, ez da? Horain aizkeneko hitz egin duena, berak esatu den bezala. Datu hauek, orain momentu honetan gauza gutxi adirazten dute. Bueno, adirazten dute gauza nabarmen bat, eta da krisi egoera sakon batean sartuta gaudela, eta horrek eragin zuzena daukela lan munduan, langabezian eta horrelakoetan. Baina horrek, berak orain momentu honetan datu horiek ez duete hori baino gehiago adirazten. Jakiteko, zenolako eragina duten gero ekonomian eta gure bizi moduan, hori geroago ikusi beharko da, beste hartutako neurri guztiek zenolako eragina duten, honek aurrera nola jarraitzen duen horren arabera, zenbaki horiek zio zer esan nahiko dute edo beste gauza diferente bat esan nahiko dute. Gaurko dira Agirralde nagusiak edo garrantzitsuak, hamarretan esaterako eta datuen interpretazioa edo zergatik eta emateko lan ministroari aterako da presaren aurrera Espainiako gobernuarena, hori Madrilen izango da, baina hamarretan ere esaten ari garen bezala bilera informatiboa bada legebiltzarrean, telematikoki egingo dena eta Iñigo Urkullu lehendakaria bertan parte hartzen alderdi politiko guztiekin batean. Zure uste zeren inguruan eman beharko lituzke azalpenak lehendakariak, osasun krisi honen gestioaren baitan, zeren inguruan xehetasunak eman beharko lituzke? Bueno, hasteko nik uste dut xehetasunak eman beharko lituzkeela zenolako neurriak hartu dituen Euskal Gobernuak eta zenolako neurriak hartu ez dituen horri buruz. Hau da, badaukagu Estatuko Gobernua, Espainiako Gobernuak gauzak egiten egunero neurriak hartzen eta neurriak jakinarazten, eta aldiz badaukagu Eusko Jaurlaritza bat nahiko isilik dagoena, nahiko geldi dagoena, eta orain arte ezer gutxi adierazi duena. Eta gainera adierazi duenean, edo zehozer jakitera eman duenean, edo ekimena hartu duenean zehozer onartzeko, gero ez du garatu inolaz ere, ez dago boletin batean ikusterik zertan datzaten neurri horiek. Orduan, azalpenak emarko lituzke, zenolako neurriak hartu dituen horren arabera, nola gauzatuko diren, eta zergetek ez dituen beste, hainbeste neurri hartu. Eta noski nik uste dute azalpenak eman beharko lituzkela baita ere izan duen azkenengo hankaz hartze edo tistotik ataratze hori, ez da azkenengo dekretuari begira nolako zaputza egin dion Espainiako gobernuari. Horri buruz ere nik uste dut azalpenak eman beharko lituzkela. Esan ez dituen horien artean edo egin ez dituen horien artean Eusko Jaurlaritzak ze falta dela esango zenuke, ze hor badago beste debate bat autogobernuarena, ez? Eta aginpidea zen neurritan galdu den Eusko Jaurlaritzak edo zen neurritan ez duen galdu, ez? Orduan, egin zezakeen hartatik zure uste zer ez du egin Jaurlaritzak? Adibidez, martxan jarri zerbitzu sozialak, azkenean zerbitzu sozialak martxan jartzeko eskumena Euskadin dago, badaki diputazioak direla, eta bar, baina Euskal Gobernuak horretan sustatzen lana egin beharko luke. Eta bestalde batetik, azkenean guk badakigu kontzertu ekonomikoa badaukagu, dirua bertan daukagu, eta diru publiko hori sartu beharko litzateke egoera honi aurre egiteko. Besteak beste, adibidez, hitz egiten ari den errenta, larrialdi gutxieneko errenta hori, ez da, nik uste dut Eusko Jaurlaritzak eta Euskadik hartu beharko lukela bere autogobernua, eta horretan pausua eman eta erakutsi gainea, beste batzu hori ere posible dela, eta baliabide on batala hiritarrei laguntza emateko eta babesteko gertatzen ari den guztionen aurrean. Gutxieneko errenta larrialdirako bat, adibidez. Podemos aldugu, errege dekretuaren inguruko zaputza aipatu duzu, Podemos aldugu konforme dago, ados dago, industria astuna Euskal Herrian minimoetan bada ere zabaltzearekin? Gauza hori eta bestein bat gauzatan nik uste dut hemen asko masterdun asko sortu da, ez da, pandemien aurrean. Eta hainbeste adituk gaina gauza kontrajarriak esaten dituztenak, ez da oso gauza ona eta argia. Autoridade sanitarioak daude, osasun autoridadeak, beraiek neurtu egin behar dute, zeintzutiren, zeintzutiren egoera eta zer egin daiteken, eta besteok egin behar duguna da hori ona
hartu, eta momentu honetan esan baldin badute kurba hori egonkortzeko edo jeistiko edo dana dalako horrela egin behar dela, zortzi egunetan jarduera ekonomikoa eten egin behar dela esan baldin badute, izango da ikusi dutelako hori dela hartu beharreko neurria, eta beste guztiok egin behar duguna da aurrerein eta lagundu horrelako neurriak modu paketsu eta eraginkor batean aplika daitezen. Baina esan genezak, Calviño ministroak eta agerraldi batean, nolabaitera, atea irekiziola behintzat, jarduera minimo bati eusteari, eta gobernuan Unidas Podemos dagoen neurrien ere, pentsatzen du neurri horrekin ados egongo dela. Ez dakien gobernu barruan, ze nolako iritzi trukea dagoen, baina ondorioz esan liteke, hemen ere, autonomia erkidegoan ere, Elkarrekin Podemosek babesten duela, Espainiako gobernuaren minimoan baldin bada ere, irekita egotea enpresa horiek osasun, segurtasun guztiak bermatuta. Baitu, gobernuan eztabaidatzen dira eta jarrera desberdinak agertzen dira. Kontua da, azkenean erabaki hartu behar dela eta hartzen den erabakia, dauden datuen arabera, hartzen den erabakia hori defendatu egin behar da. Naiz eta jatorriz norbera nahi izan edo ez izan. Eta hori baita ere, edozein kasutan... Eta nik uste dut baita ere, zuke lehen aipatu duzu, zerri buruzko azalpenak eman beharko lituzken. Tapia andreak eman dituen, egin duen dekretuaren interpretazioari begiratzen baldin badiogu adibidez, hori iardura minimo horren interpretazio egin du eta esango nuke nahiko interpretazio zabala, praeter legem, esaten da, ez da, zuzen beharen barruan. Hada, legeak esaten duenatik aratago dihoan interpretazio bat. Zer da iarduera minimoa, estatuko dekretuan, eta nola definitu duen iarduera minimoa, Arantxa Tapiak nik uste dut hor badagoela alde importante bat. Interesgarria da, ez da bai dago egia esan, zer den iarduera minimoa, interesgarria delako, jakitea bakoitza ze konsideratzen duen, ze portzentaia konsideratu lezakeen, belarriko gailuarekin arazoa dauzkagu. Esaten nuen, garrantzitsua dela jakitea zer den iarduera minimoa, Gorrotxategi Andrea, bakoitza desberdin ulertzen duelako, portzentaia bat ez hartzerik izango genuke zer den iarduera minimoa, uneko 20, 30, 40 zenbateko izan liteken? Baitu, nik hortan ez dakit, egia esanik horretarako neurririk ez daukat, baina nik badak, bai uste dut dekretuak oso espiritu argi bat daukala, eta da minimoa mantentzea, gero itxi eta berriz hasten danean hain kaltegarria izan ez daiten. Eta nik uste dut, Euskal Gobernuak egin duen interpretazio horretan, hor sartzen dira baita ere, barne egoera ezin hobea izatea, edo periduetan eta galeraik ez eukitzea, nik uste hori askoz ere aratagoa dihoan interpretazio batala, hori bai gauza nabarmen batala. Alor, ideologiko batean, ideologikoago batean behintzat galdetu, nahi nizuke osasun krisia abia puntu hartuta, hainbat gauza, ez dakit, kinkan edo kolokan ere jarri direla, egituratze askoren inguruan osnarketak ere ari dela egiten jendea, herritarrak izarte egituratzen inguruan. Ez da bai da horiek ormai gainean dauzkagu, ze aldatuko du zure ustez krisi honek? Bagia da bitu, Naomi Kleinen liburua ez da horri begiratzen baldin bedo, osekaren doktrina azaltzen duen liburu hortan ez da, berak argitzen du nola olako krisialdietan sortzen da psikologia kolektiboa zeinean beste egoera batean oso nekez zarri daitezken neurriak ezarri egin daitezken. Orduan hemen ikustu dut erronka bat dagoela ezin olako etorkizuna izango duen gure gizarteak eta ze baloretan oinarrituko dan. Badagoelako hor pulsio autoritarismorako joera importante bat, eta hor daukagu Vox adibidez, estatu kolpera deialdia egiten, eta beste alde batetik badago beste honetatik, egoera honetatik salto egiteko beste modu bat agertzen duena. Eta da, bizia erdian jartzea eta zaintzak erdian jartzea eta gure sistema produktibo eta ekonomikoa biziaren mesederako jartzea. Orduan, nik espero dut hor erronka horretan pisu gehiago edukitzea horrek, ez autoritarismorako azaldu dan joera horrek, baizik eta eskubietan gehiago sakontza, eta batez ere bizitzeko eskubidea, ondo bizitzeko eskubidea, eta batak beste izaintzeko aukera.
Azkeneko galdera zero bai, eta lehendakariaren agerraldi horretara etorreta bukatzeko Gorrotxategi andrea, nolatan gaur Lander Martínez bilera informatibo horretan, eta ez zuzeu adibidez? Nien naizelako diputazio irankorreko kidea. Hau da, azken batean parlamentua disolbituta dago, baina diputazio irankorra da organu bat aurreko disolbitutako parlamentuarekin lotuta dagoena. Ni orain diken naiz ezer, nien naiz parlamentarioa, nik ez daukat lekurik organu horretan oraindik, beraz, lekua daukana Lander da. Lege kontu bat da, orduan, ahal izango bazenu joango zinateke, baina lege kontu bat da horregatik dago Martínez jauna bilera horretan gaur. Bai, bera da bozera malea oraindik. Esan duan bezala, parlamentua disolbituta dago, baina diputazio irankorrek jarraitzen du parlamentu berria osatu arte, ba, parlamentuaren utxune hori betetzeko lanak egiten. Eta diputazio irankor horretan, gure bozera malea Lander da, beraz, horrek, ba, Urkullu lehendakaria dan bezala, igual, oraindik ez dakigu izango den urrengo lehendakaria, baina, ba, tarte honetan eta urrengo lehendakaria nor izango den aukeratu arte, edo erabaki arte, Urkulluk egiten du lehendakari lana, ba, parlamentarioen eta talde parlamentarioen bozeramale lana ere horrela antolatzen da. Hauteskundeak noiz? Ez dakit ba, uda aurretik etorriko balira oso berri hona izango litzateke. Horrek erakutsiko lukelako, ba, krisiak gainditu egin dela. Ea ba, krisian ez gainditzen den, gero etorreko dira etortzen diren hauteskundeak, baina zuk ez duzula baztertzen mintzat gudu horretik izatea. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, eskerrik asko, beste bainero gurekin egoteatik, beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Gero arte bai, 9:00